Kaixo eta ongi etorriak bat moduloaren bigarren bideo honetara. Enpresaren gizarte erantzunkizuna eta interes taldei buruz ari gara hitz egiten eta kasu honetan enpresaren gizarte erantzunkizunaren kontzeptua ikusi ondoren honen garapena aztertuko dugu modu oso sintetikoan. Hasi egiten gara 20. mendearen 50. eta 60. hamarkadan eta esan genezake momentu horretan enpresaren gizarte erantzunkizula ez zegoela formalki garatuta Europa mailan. Zeharka edo modu implizituan bai, eta zer ikusia zuen legearen betetzearekin. Hau da, enpresa batek edo entitate batek inguru giroa edo arlo ekonomikoan edo arlo sozialean arauak betetzen bazituen edo langileen gizarte segurantza gastuak ordaintzen bazituen, ulertzen zen enpresa hori sozialki erantzulea zela edo arduratsua zela. Europar Batasunean aldaketa oso importantea ematen da 20. mendearen 80. hamarkadatik aurrera, eta aldaketa horretan eragina handia izaten du aurreko moduloan ikusten genuen Meadows txostena publikatzen denean. Hau da, 1987an garapen jasangarriaren kontzeptua abian jartzen denean. Hortik aurrera, politikoen agendetan, enpresetan sartu egiten da indarrakin kontzeptu hau, eta hor esaten da garapen modernoa hasi egiten dala. Bukatzeko azken ideia esango genuke 21. mendearen lehen hamarkadan nagusitu egiten dala kontzeptua eta gehien bat etorri egiten da momentu horretan azalerazten edo argitaratzen diran hainbat ekimen eta kodeetan oinarrituta. Ekimen eta kode guzti hauek aztertuko ditugu hurrengo moduloan. Eskerrik asko.